eskolak itxi zirenetik, nire etxea da orain, nire lan egiteko lekua. Eta erremintak, ordenagailua eta telefonoa. Telefonoarekin bideoa grabatzen ditut neure buruari eta gero e-mail bidez nire ikasle eta familiekin partekatzen ditut. Horrela beraiekin eguneroko harremana eta gertutasuna mantentzen jarraitzen dut. Haurren ikaskuntza prozesuan, arlo ezberdinen garapena landu nahi izan dugu. Nortasuna eraikitzea, jolasen bidez. Hartu emanak gizarte ingurunean, adimen emozionaleko jarduerekin. Hartu emanak ingurune fisiko eta naturalarekin, esperimentazioa desberdinen bidez. Hitzezko eta idatzizko komunikazioa, bikote jolasak, bingo jolasak, ipuia edo hiztegiak sortuz. Matematika, jolasa eta fitxa desberdinen bidez. Gorputz hizkuntza, jolasak eta dramatizazioekin. Arte komunikazioko beste modu batzuk. Eskulana eginez, baliabide desberdinekin, abesti eta kantuekin. Honetaz gain, familia guztiekin, telefonoz hitz egin genuen, beraien egoera eta errealitatea ondo ezagutzeko. Eta azkenik gure txikiak ikusi ahal izateko bideo deiak burutu ditugu, eta hauek oso politak eta aberasgarriak izan dira.